Ondo etorri ikusentzuliok, ondo etorri Galde Gazte saiora. Bosgarren denboraldia hasiko dugu honezkero, eta dakitzuen moduan, hemen 14 eta 18 urte arteko ikasliek die protagonista. Lehenengo saioan, Brigade Lokoko Alex Arteaga edukiko dugu gurekin. Kaixo, Alex. Opa. Bueno, azteko eta behin, eskerrik asko hemen egotiarren, Eskerrak zuei, aukeragatik. Bueno, suposatu esperientzia politxe izango dela, ezta, hemen egotia edo? Bai, esperientzia berri bat, así que bai, ilusioakin, nervixoak bai, apur bat, aher zela irtetzen da, baina bueno, gogoak bai, badare gogoak. Oso, gaurko gure hiru elkarrizketatzaileak Amaia Zabala badakit eurekin egon dela, ezagutu ditzagun. Ongi etorri neska Goienara, lehendik ere egonak zineten edo gaurkoa da lehenengo aldia? Gaur da lehenengo aldia etorri gana ona, Arrasatera, eta bueno, asko gustau jau. Eta gaur Galde Gazte grabatzera Platora, Bergarako Ipintza Institututik etorri zarete eta elkarrizketatuko duzue Alex Arteaga. Aurrez lan bat ere egin duzue gaina, bideo batzuk grabatzen ibili zarete, zer moduzko esperientzia izan da? Bueno, dana ondo junda, baina batzuken kontaktatzea saia izan da, eta iran kabuz grabau dabe, baina dana ondo junda bai. Zuen aurkezpen bideo bat ere badakit prestatu duzuela, eta ondo iruditzen baldin bazaizue hori ikusten hasiko gara. Ni Alaze naiz, Ni Nagore naiz, eta ni Irati. eta Ipintzako 9. debatuko ikasle bat. Guk Brigade Lokoko Alex Arteaga aukeratu dugu. Espero gustatzea. Brigade Loko! Bueno, Alex, gure elkarrizketatuak ezagutu ditugu honezkero, baina lehenengo galdera nik ingo dut, bai. Venga, ba. Ekintzek dute hitza diskua, kaleratu zinuten, eta sekulako arrakasta eukitzen dabil, izango neuke. Berriro grabatzeko asmorik bai? Bigarren diskoren bat grabatzeko asmorik bai? Bai, bueno, buruan beti daukazu ideia hori ez, azkenian, hori, zuk esan duzu moguan diskonek arrakasta eta jendean aldetik arrera oso nauki dau. Eta, karo, behin gu abestixak sortu, horrek borobildu, grabau eta itxen dozun bitxartian, joten dituzu 1000 bider. Gero zuzenekotan bai joten dituzu, baina, bueno, gu ja badaukou etorkizun plan edo zerbait badaukou, hasi que aurrera begiran ikusteo zerbait berri xeingo dugula, zontxe goguekin gabizt, hasi que zoze hongo da. Erto, venga, ikasle itxan da bain. Zuek azte buru matia ez daunekatzen. Zaila da, batzutan zaila da. Hasiera batian gustora hartzen dozu, ze karo, guretzat hori da esperientzia berri bat, kontzertu oso gutxi emandakuaga, baina bai da nekagarrixa, askotan Bergaratik urrun eta tokatzen jaunian, nekagarrixa. Bai da, batzutan tokatzen jaulako ostiral eta zapatutan jotia, baina bueno, nik uste dut behin bertara heldu soinu frogakin da azten zanean eta ja horretetan kantzantzio danak astu itxen diela eta gustora hartzen dela, baina bueno, oingoz ez gaerre, hasi que jarraitxin dugu. Eta musikak zer esan nahi duzu zuretzat? Aldera ona. Musika da, nik uste dut, niretzako bintza da irtenbide bat. Hobi moduan daukanik, eta hori hobi hortatik irten da talde bat sortu izana, eta hori dana, baina musika da irtenbide bat, ez? Azkenian gaur egun fijatzen bagabe gizartian eta ospakizunetan edo arazo gertatzen denean abestixak itxen die, egoera emozionaletan bai musikia da nire irtenbideetako bat, eta ondo pasatzeko modu honena hori da. Hasi niretzako musika da punto klabe bat edo ezinbestekotzat hartuta daukaten alor moduko bat. Eta musika eskolan ibili zinen, ala zure kabuz ikasi zinen gitaria jotzen? Naiz egon inoiz musika eskolan. Goratzen naiz hasi nitzela Euskanian igual 13 urte edo, nire lehenguzu zarbati gitarra elektrikoa aldapurtuta, eta nire kabuz, etxian o bestela besten bat ikusten manotan hor Bergarako gaztetxian juten ginen, han zegoen gela bat amplifikadore zar batekin, eta hasi zan holan, gitarra elektrika zar batekin, batek besti baino gehiago zekixen, da gure artean erakusten ginen, eta poliki hola hasi zan. Bueno, honek esango dau, soinure honek esango dau, sorpresa bat badauko gula, ikasliek eurek behin debelako lan eder bat zeure ikarrizketa prestatzerako orduan, eta badauko sorpresatxo bat, aber, zelan. Nik izango nuke ez dela pertsona bat oso alaixa, jendiak asko egotia gustatzen jakona, oso gertukua eta oso maitxakorra, Eta hori alaixa eta positiboa. Beti hau gauzen alde honak topatzen, eta hori jendiakin beti brometan. Baina esango nuke batzutan dela bastante ipurterre, ez da geldi egotekoa eta batzutan esate jau, mutikoa, tranquil, baina ez, orokorrean ikusango nuke olakoa dela.
Bueno, Alex, Maitane zurarrebiak definitu zaitxu, orduan, ez dakit adosazen zurarrebiak inako deskribapen horrekin. Bera baino bete inok ez duzta zautuko, nire guraso baina bai, hausta ditzen, Erdi osotan agarri. Baina bai, azkenen gorrekin esan bitu hau, ipurterre pixka ba naiz, baina bai, ostras, que bai, Beste sorpresa bat eta uste dut besteren bat ere baduko gula, zure lagun. Bakiz, beste bukatzen nahi zehala eta hemendiko 2 urtera zure buruan hori ikusten dezu, eskola publikoan ala ikastolaren baten klasiak. A ber, Arte, zein da geixo gustatzen gatzuen frutula horra? Bueno, Alex, eta bain nire galdera, abertzin dan zure ametxea musikari bezala. Bale, hasiko gare lehenengotik, eskola publikoa ala ikastola. Hone dia, hone bai biela ipurterre batzuk. Hori da, espalditi dauko gure arteko broma bat, irten zane, esango duzte osala, behasainen edo gendela, hango lagun batzukin da. Ez dakize, tipon bat etorri izan gure gana hola izketan, da handik sortu zen broma bat. Eta kasualidadia justo taldeko 3, berak Lander hori da bezarisa, bera irakasle da, ja gaur egun irakasle da, eta gero Manexe bai Hernanikua irakaslea bat ere ikasten dugu. Eta espaldi irten zen broma bat, eta beti hola aspertuta garenian edo aserre garenian beti broma hori akuditzen duguna gaina. Bale. Bigarrena bai fruitu lehorrarena, ez dakit hor sekreturen badau edo... Sekretu bakarra, alergia. Bai. Naiz alergikua fruitu lehorrei. Eta beti da, sagarrotekin baten edo afai bat dian, kontuz fruitu lehorrekin alez da hola, no segetan, nire pixkat aparte huitzen naiz. Eta karo, Mikel gainera hori, berakin batera sinitzen gitarra joten da. Eta beste galdera bai basauen, ez dakit amets bat musikari moduan edo dauketzuna, Manesek itxegotzuna? Ez que ametsa dia asko, baina negunean be justo berbetan bai Manesekin eta taldeko danekin, goindala, ez dakit, urte terdi, ez ginen pentsatzen, kontzertuak emango ginuzenik, ez da CD bat grabauko ginunik, inkluso Euskal Herriko mugetatik kanpora jungo gineanik. Orduan ikustu egoia zela, ametxo horrek betetzen. Osa, ez dira, zehatz batzuk bakoitza bat dauzka, ez dakit nungo gaztetxian jo edo festibalen batian. Eta ikusten dugu hasieran jarri ginu zela, helburu edo objektibo komun batzuk edo bakoitza zeuzkan beriak, baina nahi pertsonalki esango nean, niretzako ja CD bat grabatzia zala, esaten hori izango da, hori grabau eta jazta, hilneike lasai, así que... Osa, ametsa bizitzen zabitzez. Hori da, ametsa bizitzen gabiz. Oso ondo. Zein da zure referente nagusia musikalki? Referente nagusia? Jo, eske pertsona moduan, ez dakit baten bat daukaten hola finkatuta, ez dakit, horren berdina nahi otizan, horren helburu berdina nahi ditzu lortu, baina bai esango neban, influenzia handixa auki da bela igual, talde estatu batu batek Social Distortion, eta horko abeslari xan eretzako da Mike Ness, guzagutuko zu. Da, hori pertsona horrein hiltzen den egunean inbiotz ez dakit, altare erraldoi bat. Da, ze musiketxen daben letrak bere bizitza da ikaragarrixa, eta idolo moduan edo nik esango neban hori. Eta gero influentziak edo geixen bat, nahiz eta hori, estatu batu barrak izan horrek, geixen badia hemen gertukuak, azkenian Zure Herriko taldiak, Bergaran egondien talde danak, Arrasaten egondien eta daren taldiak bai adibidez existidu ez balian nik uste gaur egun ez nebala ingo gaur egun itxen duten musikanik behintzat. Hasi Arkadatik, Never, Surrender bai da benetan beren diskuak asko markau dozte. Eta nik esango nean gehixen bat gure kaleko musika izan dela nire influenzia nagusixena. Guazen oin, Ales, albiste txar baten inguruan hitz egitera, zeuen oso, hasieratik oso gertu eukide zuen talde bat, Roten 13ko basiu jolia, dida baten, batien lanien zauela hil zan, inork espero zauen albiste txar bat, altxatu zaria kolpetik? Bai, hasieran, zuk esan oso mogen izan zen oso golpe txarra, azkenean bizitzak kolpe bat eta beste ematen dutzu, eta bai, poliki altxatzen, guretzako sustua izan bazan eta bajoia erentzako pentsaizu. Baina bai, izan da kolpe bat eta guk hartu dugu aldi berian esango indar berezi bat hartu dugu, ze kriston harreman estu egin ginen Roteneko familiakin gu jaola esaten dugu, familia esaten dugu, eta familia esatutenean ez dira Roteneko posta bakarri baizik eta Tafaia eta Larragako lagunak, neskalagunak, ere juten dien tabernako kidiak. Eta bai, nik uste dut ontxe bertan garela gure artean
kristone apoioa ematen, atzo adibidez Iruñan egon ginen, azaldu zian, afaldu ginen batera, baina bai, izan da golpe latz bat, baina bueno, azkenian bizitza holan da. Golpe bat ematen dutzu eta berriro aurrera jarraitzu behar dozu, ze bestela estankauta geratu eskero, ez erostoi aurrera. Así que, hola xen. Edertu albiste txarroria proba talde batera utzita, Brigadelokoko taldeko kideen gana fango bare, beste galdera bat badauela. A ver. Bueno, nik uste dut tales gertukua tipo ala, gertutasuna transmititzen da bela eta konfiantza bastante askar hartzen dala berak. Eta Nikola bitxikeri moduan, izan da igual imitatzaile, ezagututen imitatzaile Nikola. La esklaba, ez dakit, makina. Jendia imitatzen, bai abatza bai gestuak, da parlen esan duten parria, gizto parri kontatitzu. Horren kontura. Batezbe musikako jentzia. Orgulloen aspektu negatiboa tokatzen, no ez? Nik esagunean nire antzerako ala zentu hortan, pixo bat oskorra gatiko. Onera hoia, ez? Nik batutan oso iztu nahala eta kostietuz egin egitea. Oso ondo, Alex, ez dakit imitatzaile moduan ederra zela, ez dakit Mike Ness bera gurosun imitatzea, igual ingo. Mike Ness bera ikutu ez dut ditzen, hori ja denetzako da. Batema gure badozu, imita osa zure eta. Horrek izaten dira, ensaio momentu hortan egoten da gausuntu egual pixkat triste o isi egun askokin da, ez da pixkat tontuen egiten. Esan da moduan ez da izin, esan da berriketan asko itxotela manexe. Ikustoten nik pixkat asuntua hila dagoela, jendia ez da hola animoso, adibidez notizia txarrak eta auki daunean, horri huelta eman bijako. Eta beti horri biltzen imitatzen da barre egiten. Ezkenian barrezko gutzen. Humoria bide lagun ederra data. Bai. Oso ondo. Zein da zure musika talde gustokoena? Bakarra ez da egite esango notzun, bat aukeratzekotan ez da egiten izango neban. Ontsa gainera kontzertuak eta ematen goia zen egin dugu, eta hori hauzten nire ustez talde bat eukitzean gauza ikonena, ezagutzen dituzu talde pila bat, igual izenez entzun da zeuskasunak eta edo inkluso disko entzun da baina zuzenian ez, inoiz entzun ez dozun talde bat, eta gustokoena ez da egitzen izango notzun. Nik igual, lehen esan duten moduan igual influentzia aldetik, horrek Never, Brigada Kriminal, Social Distortione bai, baina gustoko bat ez nahan esango, gero rama hortatik juten naiz eta inkluso entzuten ditute punk rock edo hoi inkluso munduan daren talde zaratatxuenak esangot, hortik talde akustikoa gustoko ditut, ez dauzkat barrera asko, baina ez nahan aukeratuko talde bat, nik uste asko ere, aukeratzeko gainera gaur egun gerozta geixau, taldiak gainera sarradiena jazta bena jotzen, asko ere, baina talde zehatz bat ez nahan jakin esaten. Bakarlari moduan ikusten duzu zure burua? Ke ba. Nik bat emabiago talda benian, bestela, zeo zingo neban. Ez, bakarlari asuntuan ikustu dela ja konfiantza, jakintasunetik itxen dut berro, baina konfiantza asko kibiozu, zu bakarriza, o zu edo gitarra, o joten dozun instrumentuakin mikrofonua. Eta ez dakit, niri gainera gustatzen gat talde izaera hori, taldean konpondu, baina etorkizunera begira nik uste bakarlari moduan ez, igual beste bakarlarin batekin kolaborau edo talde txoma sortuela igual ingonea, baina ni bakarrik ustot ez ez. Horekin gustoko jatzun jotzia? Beste talde batekin partekatzerako orduan? Social Distortionekin basan. Hola balitz, Hola balitz, eskatzia libre balitz asko, baina ontxe bertan martxan daren taldiekin edo, ez dakit. Eske kontuan eukitza gainera oine bai, 40 minutu rockera goia zela, horbe talde potolua are, ez dakit talde bat esatiarren, esango neban Never Surrender. Ze da talde bat pila bat entzun dutena, gaina gertukua die, eta eukidot aukera bakarrik bi aldiz ikusteko, eta markadozta pila bat talde horrek, hasi que esango neban Never Surrender. Oso ondo, badau beste galdera bat, Brigadelokoko taldeik egin gula dutzuna, aber zer bien. Enteraua, azken sustraiarekin negoziatzen egon zinela, erekin aztegota, baina ontxe Simon hasi dala, Wilti Brigadeko lehenko gitarristia, eta gure galdera, nire galdera pertsonala da, aber ze faiau zeban, o negoziaketetan ze faio zan, o ze pasau zan, adez. Azaldu guzu, hor zeuen arteko azkenak okerrenak gertukoenak azkenean. Bai, zu esan, gertukoenak txarrenak, gero edo ongo. Botako zenit egiten. Zer pasau zan azken sustraiekin?
Azken sustraiak, hemendik agur bero bat ere, RP gurea nahi bihurtu die, familixako kide. Eta arek, da jende bat, daukan aia rekorrido musikal potolo bat, talde asko kiditxue, eta diskoak bizkarrien badauzke. Eta zuzenekotarako, da gitarra bakarra Xabi Txezarreta bezazingua, eta ikusten zen biako zebela beste gitarra bat, laguntzera moduan. Eta zosten horre, behin gonbidapena holan, 2 zerbezan ostian, eta nik esanean, bueno, hasieran, nik erotzen ilusio asko bezein, baina hor, laganean airian laganean asuntua. Eta gero honek komentau notzen, baina nire erantzuna negoziak eta horre faiatzeko izan zen, Brigade Lokoekin denbora desente, bihar nebal hastian ziar ikasketekin batera, eta ikusten eban ezin asko zala, eta gainera Brigade Loko gordu asko kentzen ditu, así que zaitxesteke jau. Eta gainera ontsin den fitxaji hau Simon Iruñako uste dala Guilty Brigade taldian juten zeban lehen, eta ni baina asko zaubia da, así que horrekin ningo dabe, urrengo seria entzuizuez izango da, marabila. Ederto, beste talde bat, Gipuzkoa mailan kokatuta, hainbat talde aipatu ditugu ingurukoak dienak, baina bai bereziki bureko notzuete galdetzea Hellbeer Boysen azken kontzertu hartan, zegoendako seguramente referentetako bat behi izango zan talde hori, zelako horreitzapen agurretzen duzu azken agur horren kontzertuko azken agur horren inguruan? Izan zen ikaragarrixa, ez? Hellbeer Boys beti izan da guretzako erreferente bat. Gainera, 17 urte musika munduan holtzen gainean, inkluso urte batzuk hemen dauta ego, baina izan da talde bat oso ondixa. Eta egun haure izan zen, nik esaten hotzen, hau azteko, zoze pasau gijau, ze hau ezin jaztu, hau burutik ezin jaukun. Goizian goizetik ja erekin egon ginean, norditzira joan ginean, zagartu ginean esan beukin ginen baskari bat, ni pentsatzen ginen, gu pentsatzen ginen, 30 pertsoni izango zile, igual, da, ez da izan maken denan, zagartu oso guretzako. Arriskoetan azemanen, eta izan zen oso, izan zen gau bat, gau egian izan zen kontzertuek, baina izan zen egun bat astezina. Gainera, Hellbeer Boysekin harreman egin jo, ze karo, taldeko menpullita batako, taldeko bizarrenek. Ze hor belanaldi ezberdin ez hasi, ez da? Goko 21 urte dauzko Soto, beste gitarrak baterixo manexek 21 bat, eta beste bisauko 27, 28 inguruan dabitz. Eta horrek bizi izan dabe gure inguruko mugimendu hau geixau, eta Hellbeerreko lagunak ezautzen zituen lenautik. Eta gu bizi izan ginen agur hori. Nik adibidez Hellbeer Boys entzun dute, ez dakit, 14 urtetikan, eta lehenengo bat ikusi nituen, 18 urten euskala. Osea, kostau izan da. Eta eren agur kontzertu hortan egotia izan zen, guretzako pari bat. Dituzuz guenda joko duzu eta gustora gainera. Eta izan zen gau oso borobila, jendez lepo zeuan frontoia, gero gube oparitxo moguko bat ingeun, inginuan eren abestixekin remix edo ez da gizela ditzen jakon, holan abestien zatixak hartu, eta abesti batian da nahin, letra edo karta bat irakurri geun. Zazoze, preparauta eroan ginen, ikusten ginen Hellbeer Boysek merezi zebala zerbait berezixa. Ere egin daben aportazioa gaitxik eta laga daben altxorra gaitik ez Gipuzkoan, Euskal Herri osoan, Euskal Herriko mugetatik asko irten den talde bada. Igual jotzera ez, baina bene musikaldu da. Duen izan zen, placer bat eta gau borobil bat. Eta musika ez aparte, zein da zure zalutasun nagusia? Zalutasun nagusia? Jo, eske, ointxe bertan hau hain zentrauta daldian, nire beste zaletasuna darela oso aparte. Ahiltzen da gainera asteburu bat, ez daukat denborei lagunekin egoteko, zago kontzertua ez dakin nun. Edo jun naiz ez dakin ora, irratzaio batera, baina bestela betian ikustau izan bat asko futbola ikustia, ze jokatzen oso txarra naiz. Eta bestela nik uste dut bihotzian benetan daroiatena, eske da musika, nire zaletasunen astebukara libre bat, lagunekin afaitxon bat edoin elkarten batian, gitarraketara, eta orduak pasatzia. Nire zaletasunek ontxe bertan ez daukat aparte, saskibaloia teuki ditut, eta kiroletan behi ibili naiz, baina ontxe bertan egin okubuta gabiz, ez dakit nire zaletasun bestik ez daken ibintzat. Irakasle izateko ikasten zare, baina ikasle hona za? Zer da ikasle hon bat? Hori da galdera. Definitu egun hori. Zer da ikasle hon bat? Bai, irakasle izateko ikasten, bai, baina ikasle hona nahi zen edo ez? Nik uste baietz. Ikasle hon bat izan bida, danetik itzen da bena. Gauzak oker itzen ditunak ikasteko eta gauzak ondo itzen dituna, bide hori jarraitzeko. Galdetu digun, zure irakasle bat izan zen nahi. Aber, ziritze dauka. Aber, ziritze dauka. Ale, ez dela sentitzen zoan, kresta dela hola, famoso gila.
Zela sentitu zara, oratuaren gandorrean. Dorleta. Hau da irakasle hon bat. Bai, horretzapen politxa goreta itxuzu. Dorleta zeu, da pertsona bat, nahiz eta zure irakasle izan, daki mantentzen irakasle eta laguntasun arteko puntu hori, da hemendik agur bero bat, eskerrik asko bidizioagatik. Baina badauko. La cresta de la ola. La cresta de la ola, zela sentitzen. Baina oso bizixia, alaia, hitz baten esan da zalamero bat. Katxontarako beti prest. Bueno, Ales, irakasle moduan ez duko dudaik une izan zala. Baina irakasle edo musikazale aukeratzekotan ze aukeratuko zinuan? Irakasle o musikazale? Bai. Musikako irakasle aukeratuko duan. Bisako lan ustartu ditzuzu eta... Irakasle, hortik ebintza zoze bizitzia ingo aurrera, baina bai, jo. Bai, baina bai gure kontu gatitzea, la cresta de la ola egotearen hori, aprobatze, normalean hori, egoera hori ez da oso iraunkorra izaten, zera zabitzei bizitzen, fenomeno bat bihurtu dan brigadeloko egoera hau? Guretzako cresta de la ola edo ontxatorren bultzada moduko bizitzen garen hau da, opari bat, da opari bat. Inundik inora ezin espero olako harrera izango zebanik, eta ondo, batzutan igual bai dare egoera batzuk hartzen dituzula tokiz kanpo edo ez dituzula ulertzen, bai, de repente igual egiten dezanean ez dakin Iruñara juteza kontzertu bat jotera, eta esatuz, hemen kontzertua joko, ez da inorretorriko, eta bapatian betetzen da taberna osua, eta jendia ikustu zuzura bestisa kantatzen, entzuten dela publikuan ahotsa zuria baino gehiago, eta da pasada bat. Ondo, hankak lurrian daren bitxartian, nik uste dut asuntu ondo eruan lehikela. Ondo. Euskal Herritxik kanpo itxiko, bira bat itxiko asmoa haukazue? Bueno, bira ez itxeko asmoik ondio ez, baina esan lehikeu Goia zela kanpora. Goia martxuan 30an joten du Bartzelonan, Rasmata ziru aretuan, demensiazeko lagunekin, justo ontsen erek etorri dia ona, Euskal Herri aldera etorri dia eta jo du Deban eta Elgetan erekin jo ginuan. Hasiko ingoz kanpora begirako kontzertu dauko hori martxoako 30an, eta apirilean Goia zela Romara. Baina bestela bira moduko zerbait ez dauko pentsauta on gertu gehien bada Euskal Herri mailan, baina behintzat kanpora hor pixkatxo bat irtengo da, asko arrisgabarik, baina bai. Ondo. Eta gurasoko ez du dabe zure musikari izateko erabakixo? Lehenengo momentutik. Lehenengo momentutik. Izan dia, azkenian hobi honek, denboraz aparte bere gastua badauzka, instrumentu aldetik eta bai, lehenengo momentutik apoio hori somatu honik pila bat, nire gurasun aldetik, eta gainera pazientzia asko kidabe, etxian guk kaka asko mandako galako gitarrakin, esango zen, honek etxintzaren aukera panderua edo akustikoa gitarra olako madez, elektrikia erosi eta bai, erek izan dira, gure lehenengo esponsorrak behintzat horrek izan dira. Ezinbestekoak. Ezinbestekoak, bestela ezingo ginak ehasi. Asi que bai, errespetau dabe eta eskertu bekarrik ingo notzen. Bai. Familia maukazu beste musikariren bat? Bai, musikari edo bai, musika adituak edo saletuak asko. Baina nire arrebiak adibidez trikitisa joten dau, panderua joten dau, gitarra be bai, ontxe pianoa ikasten be bagabiz. Honek esan gure da, Maitanek badaukela... Maitanek badaukaz esaten, ezta? Maitene, zurea da hitza? Egiz esan etxian pila bat, etxian asko dugu eta hori ez, bisio musikoaga, nik soinua jotzen dut, berak gitarria, eta aldortatik ez dugu, baina igual nire gitarria jotzen badakit, eta igual etxian aspertuta gaela, ero, que nos apetece, gitarria hartu eta ziga jotzen, eta kantuan, eta bai, etxian pila bat indugu, baina hori beti guretako geratu izen da, zehozi izen da. Zarata esentatorako zinen, ez? Bizilagunak egongo erke jauko ziren batzuk edo. Guztoz gu ez erreza, baina nik ustot helduko zaratanen bat, bai. Azkenian, baitanen baino asko zen nagoaz izan gitarra jotzen. Gitarra espainola bat edo zeukan etxian, eta nire gogoratzen ez, bera klasian zuan bitxartian, da nire etxian egola bazkaltzen hartzen gitarra eura, eta poliki hola, nire lehengu zuen gitarrakin, eta askotan eukitzen ditugu gure momentua, jo digun zerbait, obera daka askotan berak idazten dago ondo letrak, gure diskoko letra asko beria dira. Eta dauka letra bat, ez dakiz zer, hartzen dugu gitarria eta joten dugu, eta bai, badago afizio hori. Bai. Etxe barruko kontuekin jarraituz, anekdotaren bat uste badaukela Maitanek. Kontauko behin txikitan gertu jakuna. Genden bisoko orfolazian etxeko pasilluan, aurrera tatzera,
Eta baseo gertau zen, ez dakit zei paseuko zen, amorrarazi ninduan pila baneri, eta mundotan sekulako bultzakaria. Eta koizidu zen, baseola radiadora norduan bera, koitxaua mutikoa, joseban buruak irradiadora, sekulako sartateko hartu zeban, eta josean urgentzietara gure zuekin, niri seguramente sekulako bronkia jausiko jatan, eta mueto zen sekulako partxe batekin, eta orduz geroztik daukamen atzian kontian, bertxatxo bat, eta horregako egakia azte. Eta hori nik ez dakite bihotzia, baina desde logo kokotian, eraman guztak bizio guztirako. Bueno, eta bi galdera itxeko zuri ales, lehengua, haber zein izango dan, ia zein izango dan ikesiko duzun urrengo musika instrumentua, eta bigarrena, aber nora joango ga misok urrengoa alkarrekin oporretara, zer biak ingo dago. Hala, animo elkarrezketan, txiki, patxo bat. Bueno, anekdotaren labur kontu iguzu, eta bi galdera be labur, zeia denbora ja gainen daukeu. Anekdotara hori izan zen, niri be kontua bendozte, nik ustean Euskala 3 urte edo, beti hor pasilloan ibiltzen ginen burrukan, anaien arteko kontuak, eta holako batien, nik zozingo notzen, ez da izela izango zen, bultzain, da un kalefazioa edo zeuan, da buruan, da ja, gerostik atzien ejati ikasten zatitxo bat. Así que buruan gutxienez, bihotzian be buruan ondo markauta gainera, arrebia. Eta gero galderei dago kixonez... Urrengo bidaiako Berlinera pendientea. Berlinera joan biga, joan biginen gainera azte bukaera honetan edo, otxaila inguruan segun pentsauta jutia bisok, anaien arteko viajetxo bat, baina ezin izan gajun azkenian, así que prometido Berlinera jungo gala. Oso ondo. Bale, neskaia, esan dugu moduan ja, gortzea ardoia denporia, benetan galdetzea gure dozuen hori galdetu izoia, azkenengo galderei dago kixonez. Zer zango jatzuen musika berrixak hasi diren ikasten? Ikasten daren egin musika instrumentu bat edo talde batekin? Hartzeko ilusio eta goguekin. Ilusio eta gogo horrek benetan sentitzen baitzuzu eta gogu daukazu, abestixak sortu, kontzertu bat emateko edo inkluso instrumentua ikasteko, hori da nahikoa, segero mezkla horrekin edo esentzia horrekin bakarrik ikuste asko lortu lehikela. Horren adibide klarua gu, guazinen kriston ilusioakin, talde bat inbiou, kabestixaketarako, CD-a grabauko, kontzertu bat emango eta hauntxen Romaraino goiaz. Nik uste dut ilusioa eta benetan gogoa eukitzia dela musikan, ez dakit, sekretua ez, baina biharrezkoa dana bai. Gara, ipatu oso olatuaren gandorrean egoten eta bai hankak bai lurrien eukitzea importantia. Oso garrantzitsua, ez dela eskutatik aljatzu jun egoera batzuk, eta beti egon bisa jakin behar dezu ze momentutan zaren, ze tokitan, zer publiko, ze zaren itxen eukibizu gauza garbi. Eta hori da benetan bai garrantzitsuan faktore edo alorroan ikuste dut. Azken galdera, venga. Zu konposatutako abestiren batez hitz egingo eskuzu? Nik konposatutako abesti bat? Ez que, karo, eta pixkat arrarua, zanoten moduan letra asko ian erarrebianak, eta gero igualdare letra sati badan eria, beste abesti baten, gitarrako punteo bat da beste gitarristana, beste baneria, baina hitz egitekotan, hitz egingo neban igual, bai, elkarrengatik abestixa ez dakit ezagutuko zuen, letra erarrebiana, eta musika inginun bi gitarristen artean, eta Mikelen artean. Eta hasieran zen kantu animoso bat, rock and rollerua dana, eta esan ginen, ostras, hau, ze bolitxan, elkarrengatik hitz egiten dau lagun arteko kontu eta zebai, zen erarrebak garai hartan behidatzi zeban, zoritxarrez galdu zeban lagun baten omenez edo berangan pentsatzen, eta gaur egun guretzako behartu dau esan nahi bat oso importantia dana, Jabina pasauzana gatik, gainera endikak errotenekuak kolaboratzen dau, aixi que konposaketa izan zen, postasunezko momentu bat, neketan egin ostras, zera laixean abesti hau. Eta gero pixkat hartu zeban, ez dakit, toketxo triste moduko hori, baina hori aldi berian erabili dugu, berriro postasun erabiltzeko. Asik, nik uste dut, kartu horren prozesua izan dela benetan ala politxa edo interesgarri izan dena. Historia oso politxa kantu dena. Bueno, ja, bukatzera famiko gare, baina bai dukoi, brigadelokoko emongo dotzau azken hitza, haber zesate duzku ben. Bueno, eta guen ustrak, zuk askotan ez dut moduan, kakata ondo? Kakata ondo edo zetra galdera hori? Hori askotan nik landerri galdetzen dut zata, bera irakasle da, Gasteizetik etortzen da Bergara joen saiatzera hastian behin 3 aldiz kontzertu badago 4, gero internatzen da bela hemen, eta batzutan egoten da bera nervioso haserre, eta nik esatotat, kakata ondo ala? Lasaitzen da. Lasaiketako, oso ona. Beste hitz baten be definitu zaituzte.
Rockstar, egiteko, antza. Rockstar. Ala sentitu duzu zure burua? Rockstar da... Esto sentitzen da. Rockstar da beste broma eta faiako lagunena. Alexander Rockstar da labiltzen dira ditzen, así que... Bai, da, beste broma bat. Gu beti brometan gabi. Argi geratzen dena, zu hemen brigadeloko taldeko kide zaelako da, eta harremana oso estu dauketzula oso naturala, ezta? Bai, jo. Azkenean da, familixatxua. Oso ondo, Alex, bai, gustora gongo egiten ez da denbora gehiago, baina bukatu bierlo, ja denbora gainean ongara, eskerrik asko zue bai, ederra elkarrizketia eta hurrengo gaztien ikusentzuliok, Josu Zubia Oñatiarra, potx paiasoa moduan bezaguna dana ikiko, ordura arte.